Mezu hau kaleratzerakoan, gure zalantzak izan ditugu egoera honetan arduratsua izatea zer den, adosteko. Baina ardura ez da bakarrik segurtasuna bermatzea. Ardura ez da bakarrik gure arteko distantziak neurtzea. Segurtasuna bermatu behar dugu, bai. Baina ardura bizitza duinari eustea ere bada. Bizitza letra larriz. Abenduen 24 15 urte beteko dire Astra okupatu zenetik. 15 urte gero hau, Astra hemen dau. Ondea makinatatik eta politikari profesional erabakizitatik salgu. Eta gube bai hemen gauz, zutunik. Gauza asko aldatu dire azkenengo 15 urtietan, baina badau zeuzer lehen dauntxe, ozen esan aldogune. Herriak bakarrik salba dezake herria. Mugimenduen dagoen herrizek bakarrik sortu aldeuz bere burue babesteko bidie. Hori dela eta, orain ere, garaizail hauetan, jarraitu dezagun elkartasuna eta autogestio sareak eraikitzen. Babestu ditzagun eta elkartu gaitezen sortzaileok, militanteak, zaintzaileak, osasun arloko langileak, kulturzaleak. Ezin dugu zaztu, azken hilabetiotan, bide horretan, lan egin daben pertsona eta eragile. Gernika Lumoko zaintzazarie, eskualdeko osasungintzako, adineko egoitzetako, hezkuntzako langileek, modu batera edo bestera ondokoak zaintzeko ipini, lanien ibili diren pertsonak, pandemian aurrien kulturaz osatzeko martxan ipinitako berakat zopa ekimena, Astra juntzeak, Iparragirre roken egitarago ederra, untxebe egunero lanien jarraitzen daren jentia. Aipamen berezize, 20 urtez, Gernikako kulturgintza elikatu daben trinkete antitxokoari. Gora zeuek. Ezin ditugu ahaztu lanetik kaleratutako lagunak, lana galtzeko beldurrez gaudenak, etxetik kaleratutakoak, paperi gabekoak, etxe gabekoak, alokairua edo hipoteka ordaintzeko zailtasunak dituztenak. Mezu bat politikari profesional eta erakunde publikoei. Ez gastatu dirurik behar ez ditugun porlanezko obra eta apaingarrietan. Lehentasuna eman beharrezkoenari, pertsonantzat beharrezkoak diren premiei. Guri dagokigunez, antolatzen eta ekimenak aurrera eroaten jarraitzuko dugu. Lanera joati seguru bada, kultur ekimen batera edo bilera batera joati bai. Segurtasun neurrizetaz. Astra martxan dago eta egongo da. Bertan batzen eta antolatzen den komunitatea garaiotara egokitutako egitaraua dabil antolatzen. Gaur, argitaratzen duguna. Era berean, kanpaina ekonomiko bat jarriko da martxan laster, Astraren sostengarritasuna bermatzeko. Litezkeen gauzarik ederrenak ezinezkoak dira, saiatu eta lortzen diren arte. Horregaitzik, gaur hemen elkarturik, baikortasuna eta itxaropena kutsatu nahi dugu. Aldalako, beti alda. Beti dau eitzeko modu bat. Egin daigun bidea arrakalen artien eta eutxi ditzagun ederrenari. Bizitzari, elkartzeari, kulturaz osatzeari, sormenari, borrokari, alkartasunari eta ametsa itxeri. Eskerrik asko, eutxi ederrenari. Eutxi ederrenari.